Gaurkoa izan da 7. bonu kanpaina martxan jartzeko agerraldia, dagoeneko herritar guztientzat eta merkatari eta establezimenduen ehunarentzat aski ezaguna den kanpaina, 7. delako. Urtero bezala, bonu horiek dakartena da erosketak herrian egiteko garaian, txikita dauden establezimenduetan asko eta asko direla, gehienak ez esatearren, horietan erosketak egiteko garaian deskontuak jasoko ditugu. Eta aurten aldaketa aipatu duzu eta aldaketa nagusi bat badago, eta da bonoak buzoietara iritsi horrez, etxeetara zuzenki iritsi horrez, jendeak deskargatu egin beharko dituen. Eta badakizu helduek, 35 urtetik gorakoek 10 eurona jasoko dituzte, eta gazteek hain justu herrian erosteko ohitura sustatzeko asmoarekin 3 bono jasoko dituzte 5 eurotakoak. Eta beraz pentsatzen dugu bi aldaketa nagusi horiek.